Bizidunari aberri apala gertatzen zaion etxe orokorrean, eresirik gabe hil ziren gure aurrekoak, duintasun isilez, harridura gabe zorte bakartian, beren azken orduari destainu zieska haiek, denbora ukatu baten kudeatzaileak. Goizero begiratzen zioten mentura itxuari, oizko afan larrien beira lurrunduan. Eta liburu hertsi batetan misterioa zantzutuz, apal zeramaten, zorte bakartian, zeruen iraina. Gauero esten zutelarik nekearen parentesia, hala beharrari emana izan zaion horri lerrorik gabean, leialtasunari galdegiten zioten arauaren berri, etsipenak zalantzari erantzuten dion ordu eskergean. Han, haiek zuten gorpuztu kondaira itxua, giza destinoa deitzen den zoriak eraman zituen, neurri denen gainetik dagoen agindua beren ganatzera. Besteren agindua, hainkozkoa, gizakoia, beti ikurtua. Urduri, arreta zentsegatu zituzten keinu maitekorrak, lanean galdu zuten arrinkura gabe bizitzaren dema, honest izan ziren ahal zuten neurrian beren buruekin. Eta azkenean, arerioari eskaini zioten jakitun zaharrak auzien unean ironiaz oiduen erruki osoa. Gaur, oharpen zatituen desasoseguari darraikion gatazka, norberari arrotzak zaizkion norabide erabakikorretatik jarraitzerakoan, guri haiek, aintzinako irri eta negarren epopeia idatzitakoek, nor zirenen irudi deseginkorretatik digute irakasten, ez dagokiola gizakumeari giltzarria duten jainkoen epaia. Piedade handiaren arrena digute gauetik zuzentzen. Piedade handiaren arrena digute gauetik zuzentzen.